Ba, itxea esan, ez dakit zer eskaintzen duan EAJak. Ni dakit zer egondan EAJakin azkenengo, ba, 25 urtetan, azkenengo 4-5 urtetan ez, baina moduak. Neri asko gonbidatzen diana da, nolabait, atraktibo itera prozesu bada moduak. Eta niko ikusten dut PNV-ek eskaintzen dagoela da, oinarteko eskaintzan bezala, ba, berdin jarraitzia. Eta nik ikusten dut Euskal Herria Bilduk eskaintzen dagoela da, modelo aldaketa bat. Eta nik uste dut gauden momentu honetan, ba, sobera dakigula gaur egungo modeluak nola funtzionatzen daban, ziklikua da, eta heltzen da punto bat nolabait obsoleto dagoena, eta gaur egun nik uste momentu horretik oso oso gertu gaudela, beste ez dakagu periodiko bat irekitzeri besterik ikusteko zein den gaur egungo egoera sozioekonomikoa, eta nik behintzat aukera bezala bada ere, nik uste dut Euskal Herria Bilduk eskaintzen dagoena dela behintzat freskotasuna edo desberdintasuna, politika egiteko moduan. Hasita politikora presentatzen den jendeantzat, oza, listetan dijuan jendietatik hasita, gobernu taldeeraino. Oza, eta politika egiteko moduraino. Ja, kanpaina bera ere ez dut uste berdina danik.